Recuerdo en aquellos años yo estaba en la sección de poliéster y había trabajo un poco a oleadas. Y las primeras noticias que tengo yo de cartera social fue en el 1994, que es cuando se empezó a hablar de esto. Nos vinieron con palabras como cartera social, como acciones y cosas de estas que no teníamos ni idea, y ahí fueron las primeras asambleas. Ni sartu nintzen 97an, baina ordurako ja ematen zuenez dena pixka bat aseguratuta zegon, ez? Nik ez nuen ezer entzun enpresak eukizunik momento txarrik edo akzioak hartzeko eta neri ez zidaten ezer esan. La idea que se nos dio era de que los trabajadores tendríamos una participación en las acciones, que cartera social era acciones de la empresa, para que no vendría una gente de fuera y nos podría comprar y vete a saber hoy día cómo estaríamos. Se propuso en las asambleas, yo creo que sobre un 80% por ahí de la gente se animó a coger, yo cogí también desde el principio. Ba, egondu nintzen, uste dut 4-5 urte, eta fijo egin nindutenean, deitu zidaten bulegora, eta orduan bai, zerbait kartera sozial bat zegola, eta aber nahi genuen parte hartu, baino nik uste datu gutxikin eta nola asko ez zan hitz egin, gu joan ginenean igual 6 pertsona edo, eta batek bakarra uste eta hartu zula. Igual gauzak beste ikuspuntu batetik ikusten ditugula, orain urteak pasata gero. Labek egindako lanagatik eta pixka bat bultzatu dutela, partaidetza handitzea eta KAFeko langile gehiagok parte hartu ahal izatea eta hori horrela mantentzea. Gehiena eskatzen duguna da informazioa eta batzutan hori ez bazaigu ondo iristen, gu beti dudakin geratzen gea. Nik uste LABek sentidu hortan lan handia egin duela. Continuar para que otros nos vayamos y vengan otros y puedan seguir con la misma idea de que no venga nadie de fuera y nos pueda meter en otra historia diferente a lo que somos, una empresa de Euskal Herria, aunque hoy día ya estamos en todo el mundo, pero los inicios son de aquí, hay que proteger esto. Beti esan digute, gure esku baldin badaude akzio horiek, beti hobeto izango dela, enpresa hemen mantentzeko eta gure jarraipena hemen egoteko.